Sopelako guraso batzuk kezkatuta daude herriko parken egoeragatik. Parkeak berrizta ditzaten eskatzen dute eta horretarako udaletxearen parean elkarretaratu dira gaur. Hantxe izan da, Amana Ibainez. Sopelako guraso batzue parkeak berritza eskatzen diote udalari, parke batzu zahartuta daudela esaten dute eta sarritan euren umentzako arriskutsuak direla esan ere bai. Eskatzen duguna da Sopelako eta Larrabastarrako parkeak berriztatzea. Ze orain oso arriskutsu daude, parkeak ja zahartutak daude eta nahi dugu batzuk berriztatzea. Egun 10 parke dauz Sopelan umeentzako kolumpio ikaseta eta heldu ginenean 5 besterik ez. 3 urte hauetan 5 egin ditugu eta gero urtero auditoritza horretara jarraiki gehi. Gero erabileragatik ere batzuk apurtu egin dire, ez? Eta orduen urtero berriztatzen goaz. Lurra txarto dago, adibidez eskailerak, beste batzuetan kendu dute txirrista bat eta egon dira tornillo batzuk alan airean eta batzuk arriskutsuak dira gure mentzako. Izen deike, igual, apurtzu diru gehiago ipin daitekela, guzti hori hobetze aldera, ez? Eta printzipioz, horretan gabiz lanean, ez? Urtero apur diru gehiago minten eta ikusten ditugun beharreak konpontzeko, ez? Eta eskatzen duzuen beste gauza bat da, parke bat estalita egotea, ez da euria egiten duenerako. Oso zaila da parke bat estaltzea, diruagatik, eta hemen, zaila da, bakigu, baina beste herrialde batzuetan ikusi dugu Urdulizen, Algortan, nola estali dute, 2, 3, 4 parke, eta hemen ez dago bapez estalita. Ikusten dozuen moduen Sopela oso herri aizetsu da eta edozein aterpek ez dau balio, ez? Horretarako inbertsio handia behar da, pizkanaka aurrezten joen gara, azkenengo urte honetan hori egin ahal izateko. Bai, beti egon dira pres gure gauzak entzuteko eta gauzak hobetzeko, beti. Baina orduan pazientzia apur bat izan beharko duzue? Apur bat gehiago? Bakigu pazientzia izan behar dugula, baina egin behar dugu zarata, bestela hau ez da aldatuko eta ja hori badaramagu urte asko, hau ez da lehen urtea, hau egiten dela. Urrengo aldizkarirako prestatu dugu informazio guztia erantzunarekin eta gero udaletxeko ateak zabalik dauz beti.